Oibai eta Aitorgea, 22 eta 24 urteko horretako bi gazte. Eta, bueno, duela bi urteatik an, bisitatzen dugu Xabier Goñetxea horretako preso bat. Xabierrek harremana zuen, ba, bueno, Ibaiekin txikitan, ezagutu zuen txikia zela Ibai, eta, bueno, duela bi urte aukera sortatu zitzaigun, ba, bere gana bisitatzea juteko, eta Ibaiek proposatu zian niri, ba, abernain joan berekin jun, eta ekin genio. Xabier dago Fresnesen, Parisko espetxean, eta, bueno, prinsipio, badakigu denbaurtzeako egongo dela, dintetik hartzelean, 2026 arte uste dugu bertan egongo dela, eta, bueno, eta hor gabiltza, bisitetan berekin. Lehenengo bisitako urduritasun horrekin gindoazen, baina, bueno, pixkalaz egin doazen ere, ba, genekilako bere berarekin egongo ginela aurrez aurreko batean, ze Fresneseko bisita guztiak aurrez aurrekoak dira, ez dago izpilurik, eta horrek aukera eman digu ere, ba, Xabierez gain beste preso batzuekin egoteko, Arkaitz Agirre Gabiria bilbotarrarekin, Iñaki Reta Elorriarrarekin, eta egia esan horrek ere esperientzia markatu digu. Behaiekin egoteaz gain ere, espetxe kanpoan, ba, behaien familia bisitan kointziditu dugun familiakin ere aukera izan degulako, eta egia esan ba, oso bizipen polita eta emozionala dira. Oso momentu politia dira, Xabi bisitatzea juten ganean. Berekin bisitetan egia esan, zondo pasatzen dugu, gauza denetaz hitz egiten dugu, herrieko gaztiak nola daudenetik hasita, gazte asamblea nola da bilen, ze eragile dauden gaur egun horeretan, hortatik hasita, euskal gatazkaz hitz egiten dugu, eta ukatzen dugu hitz egiten, zein izan zen azkeneko parranda. Xabierre bisitatzea joan ginen, ba, beti izan dugulako buruan zunbarak eginela, ez? Presoa bisitatzea ikusten genituen beti, bakaretako hormetan edo argazkitan ikusten genituen beti, baina ez ditugu inoiz ezagutu, ez? Tamu batean, osea, nahi genetun gertuago sentitu, ez? Eta ulertzen genuen, ba, merezi zutela, ez? Gure bisita edo gure, ez dakit, elkartasun hori adieraztea, ja zuzenean, ez? Eta, lehenengo atletik gana, bai, kriston postazunakien hartu zidean, ezako, ba, ilusio handia da, ez, batez ere gaztea jutea beharen gana. Da zerbait asko eskertzen dutela beraiek, jende gaztea beharen gana jutea ikustea ere ez dela helduen borroka bat, ez dela helduen garaiko zerbait dakarrik hartzela. Eta ikuste dugu, ba, hortan rekalkatu behar duela degula, eta bas, gaztea garek hartzeletan egon behar gela, eta ikuse hortela kartzelan dauden buskideak eta laguna, ba, beraikin gaudela, ez, eta hortarako beres gaudela.